Bueno, idazmenean aholku batzuk prestatu beharko dituzue bi personaien nahiko xeleberentzat. Patxo eta Mikel. Patxo eta Mikel euskara ikasten ari dira, baina ez dakigu oso ondo euskaltegian dauden euskara ikasteko bakarrik edo batez ere ligatzeko dauden. Orduan, bere pena kontatuko dizkigute antzerki lan baten, duela urte batzuk arrakasta handia aukizuen antzerki lan baten zatitxo bada. Orduan, ikusiko dugu Patxo eta Mikelen, entzungo dugu, besateko Patxo eta Mikelek zer dioten. Eta gero saiatuko gara aholku batzuk idazten eta idatziko ditugu noski bere helburua bete dezaten. Bien bitartean barik eta txan bat edo beste ulermena lantzeko eta egingo dugu noski. Eta aurrekoan, programazio honetan bertan, nik uste dut entzumenean aipatu dugula hizkuntzaren transmisioaren kontua, nola hizkuntza gurasoen gandik seme alabaen ganadoan, eta orduan, bada gai bat nahiko gaurkotasuna duena, eta da, zer gertatzen da gurasoetatik batek euskera baldin badaki eta besteak ez. Guraso elebidunen kasuan, hainbat kezka sortzen dira, aurrak euskeraz egitea nahi baduzu, bai. Orduan gai hori ezagutuko dugu, batez ere guraso batzuen kezkak ezagutuko ditugu, eta hori ere aholku batzuk eman behar dizkiogu, noski, idatziz, bai. Eta hau izango da, gutxi gora bera, programazioan den mamila. Aio?